Urdaneta da Euskal Herriko tokirik misteriotsuena. Zergatik ba, aiatik auskaldea dagoelako. Beraz esan daiteke dela el más allá. Ojoa, Kristo, hor, pertsona bat, dao, koazen ez hautzea, aberze kontatzen digun. Egun hon! Hombre, kaixo! Zen mouz! Ondo, eta zu! Ondo, San Marko hemen paseo bat ematen! Hombre, Mikel Pagadi! Ai, ba, dio! Ai! Urte askotako, eta zu! Eskerrik asko! Eskerrik asko! Ni Mari Carmen! Mari Carmen, urte askotako! Mari Carmen, ni! Nunga? Pariko Mari Carmen. Pariko Mari Carmen? Bai. Adios. Etxiet pagadi zen aldu. Ei, ba, dios, horre bat, ez hau txia. Bai. Mari Carmen. Asko postara nire. Jo, iluzi jo dira nit. Bai. Guzti, berre deu, pixka barrua. Bai, pixka barrua, gozen, bai. Sartu dateko, barrua. Aterpia egon da bezala. Bai, hori, hori. Iluzi jo dira nit, zea. Etxiet pagadi zen. Ba, Mikel, demostratzeko erakutziko izu, ba. Tori, pasa zaitez. Bai, eskarrik asko. Bai. Ah, bai, emintxe daukau, urdanetako. Urdanetako pagadi basarria. Pagadi basarria. Momentu historikoa, Mari Carmen, pagadi eta pagadi. Hori da, hori da. Etxe, naiz. Hori da, bai, hori, esatean, unik, enuen batean esatean ni pagadi ikin itzengo. Ba, bai da. Eta bai da, ze agertatu da. Zapla. Zapla eta emintxe agertu gara. Emintxe agertu gara, zama gara zela. Hori da, hori da. Bueno, hemen pixka busitzen eka eta barruak hongo gara. Bestela, holako ebilekin, azingo. Hori da, eta hili, aio, aketekin azingi azingo zaizuta. Espane, etorriko gara. Espane, babesien jarrita. Hori da, hori da. Eaki, bai, jura, ba, ze ondo ikusi du, pagat izen, nata. Hori da. Ez hartzen du, jubilatuta? Bai, aspaldi. Eaki, aspaldi. Gazte ikusten zaitu. Ba, oso, eskerrik asko. Bai. Bai, gazte, sasoikoa nao, sasoikoa, bai. Hemen sasoia. Sasoia, egunero ibili, egunero erromeia asko gustatzen zaigu. Adios, ojo al Kristo, erromeia gustatzen zaigu. Erromeia, bai. Taza erromeirik, Mari Carmen. Aiztarrazuko erromeia. Nekago, mitiko, ba. Aiztarrazu. Aia San Pedron. Bai, erromei lekurik onena. Onena, ala sexateu ez da. Dantzaina. Eta gustatzen zaizu dantzaitia. Asko. Asko. Ta, askotan juntezen, Mari Carmen? Ba, igandero. Igandero, eh? Igandero, bai. Jo, afizio bakaz, hori? Ba, ez horri, ja. Arratzaleko seiretan astea, erromeia. Bai. Eta aliontzoko behitzitan, gehatu erin gabe. Gehatu erin gabe. Pieza bat gehatu erin gabe. Iru ordu. Bat ez egin lan. Ez da gehatu ere. Meka unzoz, hortako sasoia behar da, eh? Bai. Sasoia. Hostia. Eta gustatu ere, bai, eh? Gustatu ere, bai. Kasualidadia zuetzen jutela behin ere ikusten. Hobe, ni dantzan aneko traketxean duz, Mari Carmen, egin esango izu. Ba, baina, entzutia, soinu entzutia ere. Soinu, bai. Azte asko jutea, eh? Baina, kotxien behetik kaseta, zera, iturbideo, oso lazata iteko. Bai, baina, ikusien da, zinu dakeo antxe, ba. Jumo, naiz, ba? Aiztarrazuko gauza tipikon bat. Ostolaza nahi baldakaz usatzen. Habe, ointxe ikusiko, ostolaza, osteopatia, ostolaza eta pujana, hoiz dia. Venga. Habe, ze sonatzen. Habe, behotzegan. Bueno. Zuguz txitxo. Altxa, pagadi! Zuguz! Zuguz! Txakurak eta antzera egin! Zuguz! Horre hilarri indizunek abintzela zuri, eh? Eta, hau zein da? Hau, zuguz. Zuguz. Hau da, nire txeko lauza. Zagau txiki, eh? Zuguz. Zuguz, txitxo. Eta, bueno, beste afizio batu baldak azu, Mari Carmen. Ni afizioa, ba, realekoa naiz. Tope, realista. Realista, tope. Tope. Ojo, Kristo, Mari Carmen, tope, realista. Tope, realista. Eta partiduketek uste ez mitxuzu? Bai, berroi urte eta gello zuzillo. Ah, bai, eh? Bai. Mio, ja, de honor. Bai, hori da, bai. Tazionista da. Tazionista ere bai? Bai. Meka un esos. Bai. Hemen txena, no, realeko tazionista batekin. Bai, poliki izan barko da, porque gaina bestela sekuestra behar lingona. Ops.
No sé, pero no ve. Porque es real la nación, está tan guapo, te da menta. Sufritzen de su partido tan no. Batzutan asko, bestetan gusta. Bueno. Baina, bo, es que oa indakar entrena da bila ekin. Cristona. Imanol ekin gustan gozat, ez da? Bai, Imanol, mundiala, mundiala. Persona zora garria, humila, beti bere afizio eskerrak ematean, beti, ez que izugarria, izugarria. Izugarria. Olako entrenadore izte, olako realistik. Magina pasaia, baina hau gehiatu inda, eh? Bai. Eta hone jarraituko, bueno. A ber. Bai, kristorona, kristorona. Bai. Nentzago da, hemen izan denik entrenadore ikonena, Imanol. Imanol izoz esango zen joke, hemenik? Imanoli bezarka da hundi bat, eta segi hola xe Imanol. Eaki, ba. Bueno, ba, hemen xe marik almenik, Imanoli bialdu jo, hemen zahia. Bai. Barkatu mani garen dako, hondre, hondo da bilela, gola kostazio da. Bai. No, laspatzen dituz. Hola, salto, ja, bu, da. Jendea, nire aurreko dana, jartzeien nire biranik, imerzetet, altzata, bueltauta, nire, segi, bu. Ai, ba, eta, karo, batzutan ez tezu ikusten? Ez que, ikusi bai. Ah, bai, bale. Ba, gola ikusita gero, aztegea. Ah, gola ikusita, zelebratzeko da, buelta ematia. Ah, ez nekin, oi? Ba, baina zuzeik ez urdi. Ni, eske ni fulet. Ai, amai. Bai. Zeitzen, adibidez, biba, orze esaten da hori hartzaba, no seke, zein, no seke, gol! Gol, da! Horrea mirazade. Hola jarri behar. Hola jartzez, jartzezia hola, eta azteazia. Tau, porrom. Hau, poimanol, hau, poimanol, poimanol, venga. Hoxe, eaki, ba, marik almeni esker, ementxe, Imanol, algoazen jentzen, bizu hundi bat. Hori, beste hundi bat. Beste hundi bat, marik almeni zate da. Mari Carmen, eskerrik asko, hau parreala eta hau parra Mari Carmen. Ze ondo pasak nuen dantzan, niko indala urtiek ez nuela dantzakin, ez fueltoan da ezagarrau, eta zuri esker dantzain de, eta zea, zukusek, zea, txokatileak koskain zian, Pedrona, mantzazu alde zunean, pixka gali ez batzea, zea, Rottweilerone, baina beldurra jo matei zukusek eta. Bueno, Mari Carmen, gauza bat, esan bihizut. Aztian zehar persona bat eonda zutaz galdezka, eta kriston lata eman digu, sei aldiz deitzu du, Mari Carmenekin itzein nahi dula, eta zehozen nahi dilola esan. Ba, bueno, nik hemen txe bideo bat ekarri zut, haber, ze iruzen zaizun persona horren mensajia. Kaixo, Carmen. Bueno, ez gea elkar ezagutzen, baina esan diak, Erreal zale peto-petoa zehala, eta gainetikan, ba, bueno, nerekin oso gustora zaudela. Así que nere partetik, eskerrak eman, eta nahi desunean, konbidapena daukazu, honea etortzeko zubietara, elkar ezagutzeko, eta baitare, nahi balima dezu, Partiduren bat ikusi, segituan antolatuko deu, eta, bueno, zure zeiengo naiz. Así que, besarka eta musu haundi bat, zuretzako. Aupa Carmen, eta aupa Urdaneta. Agur! Bueno, Mari Carmen, zein ditu zeizu? Oso ona. Ondo, hoi baino gehiago mezizu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, plana baukazun bateako. Goizian, Imanol da reala ikusteakun, da gauian, aizterrazua, dantzapixatikia, trio kalaberakin. Motxal, Luzi eta Carmelo. Eskerrik asko. Eskerrik asko.